Eta manga zale euskaldunentzat albiste on bat. Lehendabiziko aldiz manga komiki bat euskaraz irakurtzeko aukera izango dute. Gehienak japoneraz daude jatorria, baina orain Kataluniako argitaletxe badia esker komikiak gure hizkuntzan ere irakurtzeko aukera izango da. Ex-Ventur gorputza krisian erreskate handia euskarara ekarritako lehen manga komikia da. Lehen itzulpen ofiziala da, Oso Comics argitaletxe katalanaren eskutik. No eren conscients. Clar, això ens omple més d'alegria, més motivació en el projecte i una certa responsabilitat. Lehen manga komiki didaktikoa ere bada, gorputzaren barne funtzionamendua erakusten duena. Eta istorioa euskaratu duena Hector Angulo itzultzailea izan da. Bueno, oso polita izango litzateke agian 10 urteren buruan mangarik handienak euskeran izatea irakurtzeko. Bera, profesionala da, baina euskarazko mangaren falta zegoela eta ez dira gutxi sarean modu amaterrean komikiak itzuli dituztenak. Animeak hainbeste bizitzen nuen ez, eta euskara niretzat hain garrantzitsua zen ez, ba, biak uztartuz, bururatu zitzaidan, ba, itzulpen amateur batzuk egitea. Kontu guztienetan gertatzen dena da, euskara ikustezina dela. Orduan, pues bueno, gaude, pixka bat, internet euskeraz posible da esaten, ez? Txikitatik dute japoniar kulturaren ganako saletasuna eta esparrua erabat euskaratzea eskatzen dute. Ba, txikitan ETV-n ba, ikusten nuen ba, Dragoi Bola, Doraemon, Shin-chan, baina gero iritsi zen puntu bat, ba, euskaraz ezen gehiago bikoizten, eta orduan hor gertatzen da deskonexio bat. Euskaldunok ere manga nahi dugu eta manga nahi dugu euskeraz, eta orduan horrek agian bultza dezake pues editorial gehiago euskeraz publikatzera eta super hori super ona izango zen.